Zinegin festivala gaur hasiko da Azparneko Aritz Barne zineman. 12. edizioak euskarazko film onenak bilduko ditu. Iratirako sarrerak amaitu dira jadanik eta Bañolet edota Bizkarsoro ikusgai izango dira. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Justuki Bizkarsoro filma izango dugu gaur aipagai, baina baita slackline kirola ere edota goizean izandako agerraldiak. Hemen atzen ikusten duzue laborariak eta Euskal Konfederazio ere kexu dira. Az gaitezen! Euskararen geroarekin kezkatuta Euskal Konfederazioak alarma jo du beste behin. Euskararen erakunde publikoak biltzar nagusia du eta lehendakari berria izendatuko duten honetan, helburu ausartagoak eta baliabideak ezar dizatela eskatu dute. Federazioan hainbat erakunde eta elkarte gira eta hainbatean diru laguntzekin ere bizirauten dugu eta hartzen gira EPEren proposamenarekin gure bizirautea kezkalagian dela elkartena, baina orokorrean da Euskararen egoeraz hitz egiten dugula. Duela 20 urte sortu zen Euskararen erakunde publikoa interes publikoko elkargoa da egitura gisa. 5 urtero hitzarmena berritzeko asmoz, baina badirudi epe mugagabean luzatu nahi dutela egitura hori. Euskal Konfederazioaren hitzetan mugatuegia eta ahulegia den egitura. Izan ere hizkuntza politiko publiko honekin Euskararen egoera segurtatzeko ez dela neurri egokirik hartu salatu dute. Hizkuntza politiko zehatz bat edukitzea ez dela, bakarrik diru kopuru bat ematea, baizik eta plangintza zehatz bat izatea, biharko Euskararen egoera bermatzeko. 2050 urterako Ipar Euskal Herrian bizaleriaren kopurua emendatuz joango dela eta 355.000 eta 400.000 biztanle artera iritsiko garela ondorioztatu dute. Euskaldun kopurua beraz, 17% jaitsiko dela ohartarazi dute. Euskararen erakundearen publikoaren sorrera pario ausarta izan zen. Biziki ausarta izan zen eta 5 urte lehenago etzen imaginatzen olako zerbait lortuko zenik. Eta egitura horrek, eta egitura horretan biltzen diren egiturek, bidea zabaldu zuten pixka bat, eta emaitzak lortuak izan dira. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, Euskara desagertuko da 2050. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Datu beldurgarri horren aurrean, EPEren proposamen bakarra ezin dela orain arte bezala jarraitzea izan esan dute. Eta lehendakari berriari, ausarta izan dadin eskatu diote eta hautetsiei ere deia ekin diete egoera aldatzeko. Laborariak Baionako suprefetarekin batzartu dira PAK Europako laborantza politikari dagozkion diru laguntzak apaldu egin zaizkielako. Iragan astean sorpresa handia okan dugula, jakin ditugulaik ze diru laguntza guken egitean. Askoz gutiago, hor maiatzean engaiamendu batzu hartu gintuen, gure PAK dosierak egitearekin, eta estaduak berak ez du errespetatu bere engaiamendua, hori ejan dugu. Salatzen dute, bestak beste gazten instalazioetarako eta trantsizio ekologikorako laguntzak hitz eman dituztela, baina kopurua gero ez dela behar adinekoa. Ministeritzak bere diruztatzea azken unean berrikusi duelako. Errealitatean, ez dira laguntzak hor. Eta hori initzaldiz errandako gu, suprefetari eta Xaban Andereari, eta hori ministeritzat behar zutela hori arra igorri goiti, gu presgirena ekin mintzatzeko, baina aurtengoa 2023koak diru laguntza horiek behar gintula atxolutki horikuka. Laguntza horiek atxikitzea, espero dute. Bilkura gehiago egiteko prest ere agertu dira, baina bestenaz mobilizatu egingo direla iragarri dute ELB Laborantza Ganbara, Idoki eta BLE elkarteetako kideek. Hemen ziburun desagertu den 17 urteko mutil baten bila dabiltza, astelene arratsaldean hemendik alde egin zuen eta ordutik familiak ez daki deus. Aste artean aitak salaketa jarri zuen Donibane Loitzuneko komisarian eta poliziak mezua zabaldu du sare sozialetan. 17 urteko mutila da desagertutakoa, ez daki frantsesez, Nikaraguakoa da eta Asperger gaixotasuna du. Familiak uste du Donostian egon daitekeela eta horregatik gaur aita bertara joan da, Gipuzkoako hiriburuan pasadu eguna afitxak jartzen. Qui a parlé basque?
Azparnen zinegin, eskuarazko filmen 12. edizioa urriaren 19-tik 22 arte, aurten ere film andana horien artean Bizkar Soro Euskal Herriko herri bat, Euskaldunen kontrako jazarpena aipatzeko. Euskararen borroka baino gehiago esango nuke Euskaldunen historia dela, Euskara jendearen historia. Kontatzea nola hiltzen den hizkuntza bat. Zeren askotan pentsatzen dugu hizkuntzak hiltzen direla heriotza naturalez eta ez, uste dute hizkuntzak hiltzen direla botere harremanen kausaz, eta Euskararen kasua ere hori dela, Euskararen amiltzea, Euskararen gutxitzea, mendeetan zehar izan dela, nazioen eraikuntzaren ondorio bat, frantses eta espainol nazioaren eraikuntzaren ondorio bat. Bizkar Soro zonbait urtez filmatua izan da Baidurrin, Pasenafarroako herri hortan 1000 herritar inguru eta 200 aritu dira abentura hortan. Niri gogora eta gorputzera ere bai ekarri diana da, batean asmatutako herri horrek ze gaitasun duen, ustez hildakoa den hori edo hildakotzat emaiten den hori nola bizi daitekeen, eta ez beti penetik. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée. Zinemaldian estrenaldia egin eta berriki, orain Bizkar Soro Azparnen ikusten alko da, Josu Martinezen lan berria larun batuntan, urriaren 21 atxaldeko 6etan, Aritz Barne zinemagelan. Slackline oreka ardatzuen kirolak horrelako irudi ederrak eskaintzen dizkigu. Izan ere, bi punturen artean tenkatzen den zinta erabiltzen da alde batetik bestera joateko. 2012an sortu zen Slackline Pays Basque elkartea, kostaldeko slackline zaleak batzeko xedez, eta kurtsoak ere ematen dituzte. Baditugu usu proiektuak eta deia proiektu asko egin ditugu, adibidez, nire egibilean, badituzue argazkiak eta ikusten aldituzu zenbaitzu. Hemen duzue adibidez Gipuzkoan Donostiaren aldean Tximistarri kaiaren ondoan 500 baino gehiago metri luzera. Hori da Euskal Herriko luzena egindakoa orain. Hemen duzue gainean egin dugu ere urte aurten Pirineo errekordoa, kilometre bat eta 100 metroerekin ibiliz. Beraz, lortu egin dugu, deia hori ere. Eta dituzue leku asko, hemen dituzue beste argazkiak, Etxaurri, Antzaber, Oltzarte, Zubiaren handean, adibidez ibiltzen gara. Eta badenez leku edera eta altura, guk bagoaz. Fisikoa da oreka gorde behar den unetik, baina oreka mentala ere bada eta altueran egindako slacklinean dena mentala dela azpimarratu digute. Hasten gira lurrean ibiltzen eta ongi dugularik lurrean, gero alturaino egiten gara. Eta azkenean ez da desberdinta alturan lurrean baina buruaren zat izigarri desberdina da noski eta da beldura menperatzea. Baina gero ere kirolaren aspektu beste bat, daiakitea nola instalatu guzi hori. Baita guk dena emaiten dugu elkartearekin, zailena zonbaitzutan dago azkenean pausatzea linea eta ez ibiltzea gainean. Urte hastapenean Pirinioetako errekorra gainditu zuten 1100 metro Pioengali eskipistetan alde batetik bestera. 2,5 zentimetro dituen lokarri baten gainean erori gabe ordu bete baino gutxiagoan. Eta orain, erronka berria dute aurretik, Berna kobazuloan. Eta hori izan behar da munduko kobazuloan ezagita luzeena. Santa Garazein Siberuan dagoen kobazulo erraldoian jada 2006an egin zuten saiakera bat, baina orain bertako argiteria oso aldatu dute eta Europako handienetakoa den kobazulo honetan lurrazpiko slacklinean beste errekor bat lortu nahi dute azaroan. Entxeatu zuten duela 7 urte eta ibili zuten, baina niorek luertu zuen ibiltzea erori gabe. Beraz, oraindik rekordoa hartzen aldugu. Baina kirola, deia, asko garatua izan da, du 7 urtez. Azkenean, duela 7 urte munduko errekorda aski tikiagoa zen eta ezin ziren baldintza berdenak. Eta ere la Berna, egin dituzte argi berriak eta orain ikusten alduzu egunez bezala barnean. Erronka handia itzenean ilusioz prestatzen ari direna.
kilometroaren zat, gehienek ordu bat edo pixka bat gutxiago eman dugu. Eta hori da zailtasun handiena azkenean. Baita, ibiltzea, kilometro bat ibiltzen zarelarik, mantentzen duzu ibiltzea nekatu gabe. Baina zailena da horren batez kontzentrazioa atxikitza. Hori da izigarri zaila. Ez galtzea zure burua eta kontzentrazioa atxikitza horren batez ez erortzeko. Irudi ederrak utziko dizkigun proiektua ziur, Iparraldeko Slackline taldearen eskutik. Ikusentzuleok eta uda hontan Antsaberen egindako erakustaldi honen irudi ederra hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!